Nik adibidez etorri nintzen hona ikastera, zeren azken filan gustatzen zait hemengo mundua eta hola, eta lagun batzuk eta hola esan zidaten hemen ondo egongo nintzela eta hola, bakarrik ez zela animaliak eta larreak eta hola, baita zegoen makinaria, taller eta hola, eta orduan gustatu zitzaidan ideia eta hona etorri nintzen. Nekien traktorearekin ibiliko nintzela ja lehenengo urtean, eta gero ere egiten duzu praktika asko animaliekin, bere zama, bere larreak neurtu, nola edoskitu, eta ere izaten dutenean arkumeak egiten duzu denetarik. Krotala jarri, pixka guztia, eta geratzen badira amarik gabe, ematen diozu biberoia, kriston esperientzia ematen duzu hemendik. Zuk esandakoaren harira, nik izena eman nuen ziklo honetan eta etorri nintzen bakarrik. Nik ez nuen ez da ezagun bat hemen. Eta orain klasean eramaten naiz superondo jendearekin. Baditut lagunak, dira super jatorrak. Ezakit guztion artean laguntzen gara eta ezakit da pasa bat. Azken finean da familia moduko bat, hemen izatea. Gainera, niri adibidez ikastea ekologikoan oso polita iruditzen zait. Eta bakarrik nik adibidez ez daukat erlazioa zikloarekin, baina sartu nintzenean uste nuen, azken finean hau da hori esan duzuna, natura, herria eta hola. Baina azken finean gero zaude hemen eta teknologia pila dago, adibidez bientzat dauden GPS-ak, traktoretan. Lehenengo sektorea ere aldatzen ari da berrikuntza teknologikoak. Modu askotan ikusten dugu aurrerakuntzak eta hori ikustea ere polita da, etorkizunerako honetaz lan egiten badugu jakin beharko dugulako. Gainera ekologikoan etorkizuna izanen da, zeren pestizida eta guztiz botatzen dira orain eta ekologikoan debekatuta daude eta hori da naturalarekiko errespetu bat eta ongizatea bermatzea. Gainera erakusten dizut hemen teknika asko fitosanitarioak ez erabiltzeko. Ere egiten duzu naturalarekin harreman oso gogor bat, ez diozu minik egiten. Azken finean, guk ekologiko pertsonak ikusten dugu lurra nola izaki bizidun bat bezala. Orduan, tratatzen dugu ikusten dugun modura. Gaur ekologikoan gehien gustatzen zaiguna ikasle ala maioria edo ikasle guztiei da kurtso bukaeran praktika egonaldia izaten dugula eta klasean ikasi dugun guztia praktikan jartzen dugu eta da nola jendea sartzen ari da eta ez dago oraindik gazteak errelebo hartzen dutena, orduan gu ere hemen gaude errelebo hori hartzeko eta tradizio horiek ez galtzeko. Gainera praktikaldietan azken finean jartzen zara pixka bat ideian de zer da mundu laborala eta hola, eta gauza asko goten zaren abeltzainarekin, kazariarekin, asko erakusten dizu baita, nik adibidez klasean asko ikasi dut, baina praktikaldietan baita ikasi dut. Claro, porque praktiketan ikusten duzu, hemen azaltzen dizutena, praktiketan da ikusten duzula in situ zure begiekin eta ez dagoena paper bat atzean eta zure jakintzarekin edo irakatsi dizutenarekin aurrera egin behar duzu. Nik espero dut guztia, badakidan guztia praktikan jartzea eta esperientzia ona eramatea. Azken finean, nik nahi dut honetaz lan egin, orduan, kemenoske praktikak ondo joatea, gero nire bizitza ondo joateko.